Bueno, egunon, oain esango eten egizin kasoik, hasieran esaten bada laburra izango nahi, beldurtzeko da, baina, bueno, benetan saiatuko naiz. Eta bizpairu idea besterik ganez, zeratik gauza pila bat esan dira, eta seguru asko detailera jetxizke, dana dukago hemen gauza asko esateko, ez? Eta ni neuk, nire aurkezpena gustatzen zat, leku askotan esan dut, ni naizela produkto dela AFP, bai? Horrak azue, oin baino gaztetxuo, bai? Ze urtetatikan, Elgoibarren ikasi nun, Elgoibarren ni dauzkat, oimentxe gelan bertan irakasliak izan dakuak, dauzkat hemen ikasliak izan dakuak, eta dauzkat ere, oain irakasle direnak, eta abar, ez? Orduan, benetan somatzen dut eta arrotasun horrekin gainea, ez? Benetan, produktu dela AFP, beti zen dut. Porque nire bizitzan izan dalako lerro bat beti horre ondana, eta Elgoibarko lanbide heziketa ere bai. Momentu batzutan zuzen, da beste batzutan pixkat zeharkago, ez? Orduan, azkarringo dut, gehiago nahi dut, jake atalian berrikuntza eta ingurura berrikuntza eta dan dagoaguna, datu asko eman dira hemen eta pila bat eman laizke, ez? Baina nire pentsatzen dutena berrikuntzak eta gauzak itzen direla personak mugitzen badugu hori guztia, ez? Eta askotan egoten dira ekintzak ikusten ditugunak, akaso ez daude hain ondo jarrita eta planifikatuta ere, baina hor juten gara garatzen, ez? Imanolek oso importantiak esan ditxulako. Izakera hori, kultura hori sortzen juten da. Hori ez da ikasten apunte batzu behituta, o PowerPoint botata ere. Orduan, azkar jungo naiz, honek dira nik ikusitzako gauzak. Ni ikasle nintzen nian, bai? Ikusi izan nuen, nola 83an albuan zagozen, metalekuak, ni automozikoan nintzen da, gela bat montatzen kontrol numerikoko makina batekin, nik enakien ondo zertzan ere. Gero konturatzen zara, arekin hasi zirela, formazio ematen ikastetxe da. Baina ikusi nuen, eta bizi izan nuen. Bizi izan nuen bezala, 2006an, lehen Josean egondo esan du, 2007an izendatu zen, baina 6an sortu zen Asociación de Antiguos Alumnos. Eta horre helburu zituen, ikasle horiei lagundu noski, baina baita ere izan erreminta bat, ikastetxe publiko batek ailatu ezin zen lekuetara, ailatzeko, inen dela, lanzaila dela, en fin, hainbat gauza, ikastaruk eta gauza lantzeko, eta lehen Joseanek esan duen bezala ere, askotan tokatu izan zaiko, ez, beste leku askotako ikastetxe askokin, eta zentro integrado, ez dakizeta, izenak aldeko dezuz, baina hemen batzuk, horren, izakera horren lanak eta jarrerak, ez da izan bat urtian, egiten gaude, egiten ongara, ez? Eta Elgoibarren ikuste dut hortan aintzindari. Eta ez denai, aztu goiko esaldia, oso garrantzitsua irutzen zatelako. Eta hemen gabiz dano proiektu eta zizketan, da normala, gaur tokatzen da hori ez, baina benetan aberastasuna dago zenbat ikasle formatu diran Elgoibarko lanbide heziketan. Hemen bertan ikusi gara, batzuk. Ez, dano de proiektu konkretutaz, oso ondo dago, baina zer egondan hori. Baina eraberian beti eduki dugu ikuspegi hori inguruakin behitxu ze gertatzen den, ahaldala laguntzeko, gauza guztiak egin direnak eta planteako direnak, nik ezagutu ditutena bentsat, ondo erten hogezki erten, behar bati erantzuteko. Eta aldan neurrian inguruko beharra erantzuteko ebili izan ditugu, ez? Automozioa, ni automoziko nahi, orduan horretaz izketan derri horrin biet. Baina, egisa da behitxu, 86an, dano pasatzen du lentsugo gerotxo ITV, kotxea ITV-era juten gara, ez? Lehenengo manuala idatzi zana industria sailak eskatuta, Elgoibarko taldiak idatzi zuen. Eta gero manuel hori, azkenian zabaldu zen, beste elkarte autonomo guztietara. Gaur egun, zaharkitua, seguru dagoela, baina lehenengoa hor dauka balore handia, hondikan etzun nolako ezer existitzen. Antzerako gai bat egontzan, hor ipintzen du, 80an, inauguratu zen lehenengo linea ITV bat, eskola baten, eta izan zen gure eskolan, baina ez linea ITV bat erosita besterik gabe, baizik enpresa batekin, gainea digitalizazio asko sartuta zikoan orduan, Kromsa, gero etzun funtzionatu, baina enpresa horrekin gu izan genean konejillo de Indias, baina bastante gehiago hor montatzen da, inauguratzen egon ginean hori, azken finean zen hango lehenengo prototipoa, ez? Eta, noski, udaletxeak, diputazioen laguntzak, horre guztiak, baina lehen esan den jarrera hori, ez? Beharra erantzun, txertatuta egon, hori nahi dugun hando. Era berean, da azkar nahi delako jun, 2008an, baina zabaldu zen automozioa, mekanika eta elektrizia zana, baipin izan karrozeria, txapa de pintura, hori guztia.
Horrekin batera, berehala etorri zen ere, inguruan, enpresak, makina erremintakoak eta beraientzako lan haitzen dutenak, behar zuten ere soldadura eta karenatua eta olako kontuak. Bueno, lehenengo tailertxua montatu zen ere soldadura hori ikusten ja, behar hori erantzuteko. Eta beti izan dugun bezala, elkarlanean, orduan ere ja, eta asunek izan dugun bezala, IMH-en sorrerak, sortu zituen gure gauzak, danian bezala, apurketa eta beldurrak eta olako gauzak, baina berehala elkarlanean berrez eraikitzen, esan prozesuak diren bezala, ez da? Eta baita ere, azpimarratu nahi dut, porque hau oso polita izan zen, 2000 urtean, ingendu lehengo ikastaro bat emakumentzako karenatuak, pintura, emakina erraminta esaten genduna. Eta ziren, emakumeniko behar situazioen zaudenak asko bintzat, eta ikastaro horrekin gehienak kontratatu ziren makina erramintako enpresetan. Eta pereientzako beharren egotetikan, konbenio metalde Gipuzkoa negotea, asko aldatzen zen egoera, oso posgarri izan zen. Baina hau izan zen, borroka handi bat danontzako eta erronka izugarria. Guk, gure tailerrak eskoletakoak hobeto donarren, komunak eta aldagelak etzauden prestatuta. Makina erramintako enpresak, delineazioan zaudenak akaso okiko zuten beste leku baten, baina tailerrean, olako gauzak, beti, saiatzen bintzat, gauz berriak hor sartzen, ez? Metodologia eta zizketan asko egin daiteke, eta nahi gaina, nire azken urtetako lerro izan denez, gustora jardungo nuke, seguro asko ez, baina bai nahi dut azpimarratu olako gauzak, ez? Han ikusten dugun irudi hori izan, lehengo tailerrak gutinean motatzen, da azten zea, kotxe bat konpontzeko, kotxi ez dago prestatuta konpontzeko. Ja, atean, bizuz gauzak, aksesibleago, abar. Eta horre dana ikusita, bagabizen nahi gendun, didaktifikatu, hobetu. Azkenian, ekipamentu horrek izateko, ikaste prozesuak azkartzeko, bale? Acelerados de aprendizaje, esaten dioguna. Lehenutik hasitza, Alekop enpresakien hasi ginen elkarlanean, eta Alekop enpresak 2004an, honek kaleratu zituen, saltzen hasi izan, eta gu izan ginen horren kontzeptualizazioa, formazioa dena, gaur egun, honen ondorioko batzuk saltzen segitzeu. Eta izan da, Alekopen lineaik urte gehixenetako bat aguentu dena maila guztietan, ez hemen bakarrik, baizikan internazional mailan ere asko landu dena. Baina kontzeptu horrekin, zela egin dezakegu, hobeto eta azkarro ikasteko. Aperiek, txortatu, ez dakize, amaika gauza. Eta bukatzeko, porque gauza pila badaude, baina sortu ziren lehengo ekintza horrekin soldadura dela eta kaldereria dela eta karenatuak eta bar, ikusten zen, hor egin behar zala zehose, zegoela behar bat, eta behar hori erantzuko, beti bezala, elkarlanean, enpresekin, elkarlanean, inguruko enpresaren laguntzarekin, udaletxiak abar, eta gauza betikuak pixkat raruak egiten, ez? Planteatu zen poligono industrial baten eskola atal handi bat ipintzia. Basakan zentzua, porque azken finean industrian dago ere, ez? Ez dakit, baina bai berritzaile da gauza bultzatzaile horri. Eta enpresak hemen, olako guztietan, elkarlan hori indute baloratu, da indute lagundu, eta izketan egin dugunean, beti ulertu gara neurri baten obestian, eta hor dago niretzako, nik esango nuke benetako arrakasta Elgoibarko lanbideziketan. Eta nik asko laburtziarren pare bat esaldi gutxi gura bera, ez? Beti egondala hori nahia, gaitasuna ere ikusteko zer behar da inguruan. Baina ez bakarrik ikusteko, da albokuekin izketanin. Hau inbiako leke ez, guzti. Sartu, ekin, eta aldanean azertatu, ez? Eta hori, azkenian, bihurtzen da, horren inguruan datozen gaitasunak, datozen gauzakin bihurtzen da, bazaten dana kultura innovazion, edo pixkat hori gogo hori izaten dana, ez? Eta hori, enpresetan, edo guzti, danian, antzerako erronka izaten dela nire ustez bintzat. Eta mila esker benetan, nire partetik bintzat, Elgoibarko lanbideziketari. Orokorrean, porque niretzako izan da, nik izango nuke nire biziaren zati handi bat, berez, benetan pozik eta arro gaur hemen, eta eskertu da bai, lagatzi arrene aukera hau, pixkat lau izbintzat planteatzeko ez, beraz, eskerrik asko denoi.